Eskerrik asko denoi gaur parte hartzeagatikan, eta espero dugu, elkarrekin hausnartu, elkar elikatu eta elkarra aberasteko tarte polita izatea gaurkoa. Eta gaurkoan herritarren parte hartzea politika publikoetan. Zertaz ari gea, nola eta zertarako. Eta uxuek esan bezala hiru lagun ditugu gaurkoan gurekin, adituak, arituak, batetikan Asier Etxenike Uarte, Aztikerreko ikerketa eta berrekuntza zuzendaria, Nerea Zubia Blazquez, Oñatiko zinegotzioia, eta Taxio Arrizabalaga Azpiroz, Lasarte Horiako zinegotzioia ere. Orduan, hasiera emateko, hitzartze tartea irekiko dugu, bakoitzak, azken urteetako esperientziatatikan ateratako ondorioak, irakaspenak, hemen Lasarte Horian ere 2013an martxan jarritako anitzen sarea egitasmoa, hoien inguruan hitz egiteko tartea zabalduko dugu, eta gero jarraian 3 galdera mahai gaineratuko ditugu, mahai inguru bat zabaltzeko bai 3ekin, eta baita ere zabaldu, eta bakoitzak, hemen gauden guztiok, bakoitzak dituen hausnarketak, ideiak, proposamenak, guztion artean partekatzeko aukera. Así que, estaría haciendo. Azteko Asier. Arratsaldeon, nire printzipioz, sarrera egitea tokatze zait, eta nire kasuan Aztikerren egindako lanatik tiratuta, pixkat gaurkoa prestatu dut, bai Aztikerren parte hartze saioak, prozesua, dinamikak eta dinamizatu izan ditugulako, baina baita ere horren inguruan ikerketak soziologikoak egiteare tokatu zaigu, eta pixkat hortik guk behintzat, nik kasu honetan kasi pertsonalki ateratako irakaspen batzuk edo kontu batzuk planteatzera nator, eta gero, akaso maila teoriko egian, baina asmoa da gehiago gero horretan, eztabaidan edo danalakoan, horren inguruan edo aritzea. Printzipioz 4 ataletan edo banatu dut, lehenengo atal bat, pixka termino edo kontzeptuen inguruan nire ikuspegia edo pixkate argitzea, iruditzen zaidalako askotan bereziki eremu honetan hitz berdinak erabiltzen direla, baina oso ikuspegi ezberdinetatik, eta horrek berak gerora gizki ulertuak, gatazkak eta sortzen dituela, orduan behintzat nik nola gutxi gora bera, oso maila zehatzean sartu gabe ere, pixkat nola planteatzen dudan. Gero, azkeneko 10-15 urteetan, Gipuzkoan bereziki ikusi dugunetik kontu batzuk, jendartea, nolabait guzti hori ekosistema bezala ulertuta, jendartean zein den egoera kontuan hartzea, azkenean, kudeaketa eredu hori edo gobernantza eredu hori esartzeko orduan, uste duelako importantea dela ere bai, jendartean nun dagoen, nola gauden, eta horren arabera ere, ze aukera dauden aurrera egiteko termino horietan. Eta gero, aurrera begira, korapio batzuk, gako batzuk, eta guztia, eztabaidarako. Orduan, glosategi bezala edo terminoen zera horretan, lehenengoa, gobernantzaz. Zer da gobernantza, azkeneko urteetan, Europa mailan behintzat, hamarkada batzuk badira, hitz hori, kontzeptu hori erabiltzen dela, maila teorikoan, akademikoan bada, 89tik aurrera hasten da erabiltzen, bereziki Ingalaterran, eta hortik abiatzen da, eta uste dut ez dela kasualidadea, garai horretan eta leku horretan abiatzea. 89a da nolabait, thatcherismoaren, neoliberalismoaren, lehenengo fase horren bukaera bat edo, eta terminoak bereziki mahai gainean jartzen da, nolabait, gizarte zibila kudeaketa publikoan behar duen lekua edo azpimarratzeko, nolabait, edo kudeaketa gobernantza logika hori hartzen du gizarte zibila etzegoelako nolabait erabaki politiko horietan parte hartzen, edo geroz eta parte hartze gutxiago zaukalako, eta ez da kasualidadea, Ingalaterran, akademiatik eta nolabait termino hori akuñatzea eta hortik aurrera egitea. Kontua da, termino hori nolabait
ematen dela garai horretan, zergatik, neoliberalismoa garatzen hasten delako, Europa mailan ere bai, estatuak, nolabait, estatuz gaindiko harremanak, estatuen arteko harremanak, Europar batasuna, prozesu guzti hori ja abiatuta dago, eta nolabait, gobernua versus gobernantza ikuspegi horretan, gobernuek boterea galtzen dute, erabakiak hartzeko modu jerarkiko hori askoz konplexuagoa da, harremanak askoz gehiago, harreman sarea bai vertikalki, bereziki goruntza kasu horretan, mailak irabazten ditu, baina baita ere beruntza, hainbat estatuetan, deszentralizazio prozesuak ematen direlako, gurean ere bai oso nabaria da, udalak, gero eta udalek, Eusko Jaurlaritzak eta bar, beraien egituraketa politikoa badoa zabaltzen, geroz eta administrazio handiagoa daukagu, agentziak eta bar, ez? Nolabait, hamarkada guzti horietan, sare administratibo guzti hori, bai goruntza, bai beruntza, bai horizontalean, badoa askoz sare konplejoagoa egiten, eta guzti horretan, herritarrek segurazki inzidentzierako aukera gutxiago, espazio gutxiago, botere gutxiago dauka, ez? Orduan, guzti horri nolabait erantzuten dio kontu guzti honek. Kontua da, guzti hori martxan edo gobernantzaz hitz egiten hamarkadak pasa dira, eta oraindikan ere ez dugula erantzun argi bat, ez? Guzti hori zein den eredu egokia, benetan herritarrak eredu horren barruan ze leku eduki behar duten eta bar, eta sentsazioa bada ere bai, nolabait gobernantzaz hitz egiten hasten da horri erantzuteko asmoz, baina hamarkada guzti horietan prozesuak justo kontrako norabidean joan direla, ez? Eta areagotu direla, garai horretan detektatzen ziren behar horiek, oraindikan eta handiagoa direla gaur egun. Eta orduan ja, sentsazioa eta hori ja pertsonala da, lankidetzasko gobernantzaz hasten garela hitz egiten, zeia gobernantza bakarrik ez du balio. Erreta dagoelako kontzeptua, eta hasieran egin nahi zen hori berriro ere modu indartsuago batean planteatu nahi da, eta berriro ere arazo orain larriagoak diren arazo horiei erantzun nahi zaio, eta horregatik, gobernantza horri abizenare jartzen zaio, eta bar, ez? Baina nolabait, lankidetzasko gobernantza dela, azkeneko urte batzuk badira, horretan hasi dela hitz egiten, esango nuke dela, hain zuzen, aipatutako prozesu guzti horiek areagotu egin direlako, herritarren atxikimendua erakundekiko, politikarekiko eta bar, oraindikan txikiagoa delako eta ja beste zerbait behar da, ez? Eta hori, parte hartzaren terminoarekin alderatuta, esango nuke, parte hartzea izan dela, bereziki gure lurraldean, azkeneko 10-15 urteetan egin den saiakera bat guzti horri erantzuteko, baina motz gelditu zaigula, ez? Eta parte hartzea gehiago ulertu dugula edo praktikatu dugula modu puntualean eta isolatuan eta ez hainbeste gobernantza eredu baten logikan eta modu egituratuagoan eta beste botere harreman batzuekin eta bar, hori gero sartuko naiz. Baina apur bat bi ikuspegi bezala identifikatzen ditu nik, ez? Hitz egiten dugunean lankidetzasko gobernantza parte hartzeaz baino gehiago ari gara, ez? Eta hori lotzen dut hurrengo zerarekin deliberazioaren logikarekin. Eta hori deliberazioaren logika eraman dezakegu aurreko diapoa. Deliberazioaz esango nuke oro har, baita ezkerreko mugimenduetan ere bai, oso ahul eduki dugun ideia edo kontzeptu bat izan dela, ez? Eta askotan jo dugula erabakia hartzera, referendum logika batzuetara, referenduma ulertuta bozkatzeko momentu batekin, eta bar, ez? Eta segurazki gehiago behar dugula deliberazioa, deliberaziorako espazioa, deliberazioko prozesuak, harremanak, eta bar, ez? Gobernantza ereduan ibintzat, gehiago termino horietan ulertzen dut, referendum momentu puntual batetako referendum logika batekin baino, ez? Eta hori oinarrian bizio partekatuekin. Azkenean agente asko integratu behar dira gobernantza eredu horretan, ez soilik erakunde administratibo politikoak, enpresak, elkarteak, herritarrak, ez hor agente asko parte hartu beharko lukete eta egituratu beharko lirateke,
baina oinarrian bizio partekatu bat beharko litzateke, zer nahi den, kasunetan, Lasarten ari gara, Lasarte nola irudikatzen dugun, o duzuen, guztien artean, eta hori adostua eduki, benetako prozesu horizontal batean, eta agente guztiekin, bakoitzak bere interesekin, eta momentu batzuetan ere gatazkatsuak izango diren marko batzuekin, baina guzti hori mahai gainean jarrita, ez? Eta argi edukita, azken finean, zein den bizio partekatu hori. Gero, hori adostuta edukita, bideak anitzak izan daitezke, kurba asko egon daitezke eta baina behintzat hori, herri ikuspegi hori nolabait eman da eta adostu eduki. Orduan, hori da ni pixka nola kokatzen dudan gaia bera, azkeneko 10-15 urte hauetan, pixkat ideia bat errepikatuko dut, ez? Nolabait zientzia politikoetan eta ikuspegi batzuetan hiru eremu nagusi edo ezberdintzen dira, batetik erakundeak, ez? Estatua, erakunde publikoak, maila ezberdinak edo, baina nolabait erakunde politiko publiko guzti horien esparru guzti hori, merkatua eta jendarteaz. Eta hor, hiru horien artean zelako harremana ematen den edo, ikuspegi bakoitzaren arabera, ezberdina izango da, ez? Baina errealitatea dena da, nolabait, azkeneko 30-40 urteetan merkatuak bere pisua handitu egin duela beste bien gainetik. Batzutan, interes talka horietan irabazle atera delako, beste batzuetan, aliantzak eduki dituelako, baita erakunde politiko publikoekin, eta hor, konfluentzia batzuk eman dira, edo dana dalakoa, ez? Baina, errealitatea nolabait, esango nuke hori dela, ez? Merkatuaren borobil hori geroz eta handiagoa izan dela, estatuena edo oroar administrazio publikoarena geroz eta txikiagoa, eta jendartearena geroz eta oraindik eta txikiagoa, ez? Bere esku hartzea eremu publiko horretan, geroz eta konplikatuagoa izan dela, baldintza sozialengatik, baina baita ere baldintza politikoengatik. Alde horretatik, azkeneko 10-15 urteetan, prozesu parte hartzaile pilo bat jarri dira, gure lurraldean udaletxe guztietan egon dira, eremu askotan, eta guzti horiek esango nuke irakaspen asko, ekarri dizkigula gauzak nola egin eta segurazki bereziki nola ez egin, zentzu horretan, baina aldi berean ere frustrazio asko eta ez ulertu asko ere bai, ez? Prozesuak martxan jarri dituztenen partetik, gero jendea etzelako etortzen, oso jende gutxi parte hartzen zuelako, edo beti berdina daudelako, dana dalakoa, edo inkluso ondo ateratare bai, gero parte hartzen zutenek, gero ikusten zutelako erabakiak ez zutela rekorridorik, eztabaidatutako gauzak eta gerora ez zirela erabaki horiek martxan jartzen, hor denetarik ikusi izan dugu, baita ere dena ondo atera diren egoerak eta baina nolabait, zango nuke 10-15 urte hauek bereziki balio izan dutena dela, esperientzia, praktikak aurrera ateratzeko, bizipenak edukitzeko guzti horren inguruan, eta lehen aipatzen nuen hori, parte hartze ideia eredu horretatik, gobernantza ereduetara jauzia egiteko baldintzak sortzeko ere bai. Ikusita zer funtzionatzen duen, zer ez, eta horren arabera ere bai, beste posizio batean dagoela gaur egun lurraldea segurazki, udal askotan, beste maila batean kokatzeko eremu guzti hau. Orduan, hori, baldintza sozialen aldetik, eta niretzat hau, kasu honetan soziologo bezala oso importantea da, badagoelako horrez, kasu honetan normalean aritzen gara esparru politiko, erakunde politiko, publiko guzti horietatik, baina azkenean bereziki hemen fokoa jarrita daukagu herritarrengan, ez? Nola hurbildu herritarrengana, nola inplikatu herritarrak, nola herritar arduratsu figura hori, nola sortu, landu eta ez? Uste, baldintza sozialak ez direla erraxak, joera sozial politikoak areagutu egin dira, neoliberalismo areagutu egin da, horrek bereziki individualismoan sakondu egin dugu, eta individualismo horren aritik, ideia bezala, hor zerrenda luzea dago, baina
gustatuko litzaidake denboraren ikuspegitik lotzea, ez? Uste duelako importantea dela gero parte hartzearen ideia edo kasu honetan gobernantzaren ideiarekin lotzeko. Asko indartu da mugikortasunaren ideia, eta pandemia garaian eta herrietan itxi gaituztela, eta bar, oso nabaria izan da, ez? Baina joera badugu, gauzak geroz eta azkarrago egiteko, geroz eta gehiago mugitzeko alde batetik bestera, harremanak arindu egin dira, azkeneko hamarkadetan, eta nolabait individualizazio prozesuak individualismo batean nolabait bilakatu dira, ez? Eta komunitate logika hori ahulagoa da. Eta hori ahulagoa den neurrian, aholako kontuetan edo azkenean plaza publikoan inplikatzeko logika ere ahuldu egiten da. Eta gehiago, gure ekintzak gehiago dira zerbitzu hartzaile bezala erabiltzaile baino, herritar ikuspegi batetik baino. Eta hori hezkuntzan ikusten da, inkluso gure umeen hezkuntza ardura kasik irakasleen esku utzi ditugu neurri handi batean, guraso bezala eduki ditzazkegun ardurak delegatuta kasi, ez? Beraiek profesionala dira eta haien eskuetan utzi dira, eta kasik hezkuntza ere beste batzuen esku eta kasi eskolaren edo hezkuntza sistemaren bezero bihurtu gara erabiltzaile baino, ez? Eta hori bezala beste gauza askotan. Nolabait guzti hori niretzat bada prozesu sozial baten ondorio bat, aldi berean prekarizazioa indartu egin den testu inguru batean gaudelako, dan azkarrago egin behar horretan, baina aldi berean ez dakagula inungo denborarik esertarako, eta azkenean, hori ez, dena dijo azkarrago, bizi itxaropena handitu egiten da, baina aldi berean ez dakagu denbora esertarako, eta are gutxiago inplikatzeko plaza publiko horretan, ez? Eta jarri duan adibidea, nolabait horri heldu nahi diot, ez da inbeste segurazki, horrela ulertu nahi dut, adibidez kasu horretan gurasoen ardura falta batetik, baizik eta baldintza sozialen ondorio bat nolabait, ez? Ez da gurasoek ez dutela inplikatu nahi umeen heziketan eta bar, baizik eta askotan denbora ere ez daukagula eta pentsa zertaz ari naizen hitz egiten. Beraz, pentsa plaza publikoaz hitz egiten balin badugu, ez? Osea, denborarik ez badakagu kasi gure umeen heziketaz arduratzeko, pentsa bestelako esfera edo eremu batzuetara salto egin behar balin badugu, ez? Orduan, sentsazioa bada, hori, denbora, mugikortasuna, individualizazioa, prekarizazioa, hemendikan 5 urtetara ez dakigula zer izango den, eta kasik hurrengo astean ere ez dakigu zen neurria egongo diren, ze baldintza edukiko ditu, osea, ziurgabetasun guzti horrek eragiten dio, nire ustez, hori ez, komunitate sendo bat eukitzera, eraikitzera, eta hortik, esfera publikoan, politikoan, inplikatzeko zailtasun guztiak. Eta datu ohituta nago, nire hitzaldietan eta zenbakiak ematera, gaur bakarrik 3 ekarriko ditut, asko gustatu zaizkidalako eta pixkat guzti honekin lotura duelakoan, ez? Aurreko astean eduki nuen ikerketa baten berri, izena ez dut esango, kontsonanteak besterik ez dauka, orduan gaizki esango dut, baina zen hainbat ikerketen ondorio bezala, ez? Eta gure denboratik zenbat denbora dedikatzen diogun etorkizunean pentsatzera, ez? Eta horre ikustera gauzak, planifikatzera eta bar, ez? Eta hor, datua hori da, 80%ak eguneko gauzetara, osea, gure denboraren eta pentsamenduen 80%ak momentuko gauzetara dedikatzen diogu, 14% gehienez ere urtebetetik gorako perspektiban, ametsak, proiektuak, olako pentsamenduak 14%, denbora horren 14% da, eta hortik 10 urtetara 6%, ez? Eta kasik inkluso asko iruditu dezake, ez? Baina kontua da nolabait, logika hori, ez? Joerak badoaz epe erdi luzera pentsatzearen kontra, ez? Eta gauza planifikatzearen kontra. Enpresetan ere bai, plan estrategikoak geroz eta laburragoak dira. Orain dela 10 urte, 4-5 urteko plana egiten ziren, kasik orain 2 urteko planak eta ematen du hala ere ez direla beteko, ez? Olako
kontuak, ez? Eta aipatzen nuen aritik. Bizitza azeleratu zaigu, naiz eta berez denbora gehiago daukagu, robotizazioa hor dago, ez? Hainbat kontu ekarri beharko luketena kontrakoa, ez? Denbora gehiago ukitzea gu, beste gauza batzuetarako, lanetik liberatzea eta bar, errealitatea kontrakoa da, ez? Orduan, guzti hori hor dago. Orduan hori esan da, eta pixkate urte guzti hauetan eta jendearekin hitz egin da eta, aurrera begira, hiru gako edo, azpimarratuko genituzke, ez? Batetik, aldaketa kultura bat behar dugu, bai oro har, aipatzen ditudan, baldintza sozialak, segurazki, beste esku hartze politiko batzuk, sozioekonomiko batzuk, beste baldintza batzuk beharko ditugu, segurazki, herritar bezala, esfera o plaza publikoan implikatzeko, eta aldi berean, guzti beste jarrera batekin, ez? Hemen ez naiz gehiegi sartu, baina gobernantzaz eta hitz egiten nuenean eta bar, hor oso modu vertikaletan ohitua gaude, oso botere harreman zehatzetan ohitua gaude, orain arte ditugun egitura politiko guzti horiek, izan alderdien makinaria elektoraletatik hasita, udaletxetara eta bar, lehia logikan eraikia daude, eta gobernantza eredua hauek kolaborazioa logika eraikitzeko beharra daukate, eta lehiak ez da desagertuko, baina segurazki beste egiturak eta publiko, politiko, beste plaza batzuk beharko ditugu, elikatuko dutenak ezberdinen arteko logika horiek, ez? Kolaborazio logika horiek, konfiantzak eraikiko dutenak, helburu amankomunak adosteko plazak eskainiko dutenak, eta nolabait, lehia egitura plaza horiek desagertuko ez badiare, behintzat ondoan beste harreman mota batzuk eraikiko dituzten beste gune batzuk eta beste espazio batzuk beharko ditugu, ez? Eta hori, azkenean, badoa kultura politiko berri batekin eta logika berri batekin elikatzen den zera bat. Denboran gertatzen diren aldaketak, azken finean guzti hau ez delako egun batetik bestera egingo den zerbait, ez baldintza sozialen aldaketak, ez kultura politiko horren aldaketa, eta azkeneko 10-15 urteetan ikasi duguna orain balio digun bezala, orain ere ereduak aldatzen balin badira, horiek ere denbora beharko dute, fruituak emateko, horietatik irakaspenak ateratzeko, baina baita ere, inkluso egitura berriak eta teorikoki oso egokia diren horietan, parte hartuko duten aktore guzti horien artean ere, konfiantzak sortzeko, elkar ulertzeak eta guzti hori eraikitzeko, sendotzeko denbora behar da, ez? Eta bereziki ezberdinen artean elkartuko bagara, ez? Ohituagoak gaude segurazki, naiz eta elkarte eragile ezberdinak izan, pentsak erantzekoko jendea elkarten artean egotera, baina segurazki herri ikuspegi batetik hori gainditu egin beharko da, eta gu baino nahiko ezberdinagoa direnekin ere, asmatu beharko dugu nola kudeatu aniztasun hori, ideologikoa, kulturala, hizkuntza linguistikoa, beste zera asko, ez? Orduan, horre guztiak denbora behar du eta konfiantza sare guzti horiek eraiki behar dira, eta horri lotuta ere, badoa, ritmo ezberdinekin, bai administratiboak, elkarte egintzakoak, hor batzuetan herrigintzatik eta gauzak oso azkar behar direlako, baina beste askotan eta normalean gobernantza eredu hauetan sartzen garenean, administrazioaren erritmo batzuk ez dutelako guzten benetan herrigintzan edo elkarte egintzan dagoen jendea parte hartzen, ez? Ito egiten du, bai burokratikoki, bai erritmoetan, ez dutelako errespetatzen elkarte egintzak berak duen erritmo horiek, eta guzti horiek, elementu guzti horiek ere kontuan hartu behar dira. Eta amaitzen joateko, azken finean, olako guneak edo plazak, ez? Hausnarketa kolektibo guzti hauek beharrezkoa da guzti honetaz hitz egitea, eztabaidatzea, gako ezberdinak identifikatzea eta erantzun puntualak eta orokorrak biak ematen joatea, ez? Askotan aurrean daukagun erronka
haundiegia iruditzen zaigunean, horrek ere geldiarazi egiten digu, ez? Eta impotentzia sentsazio bat ere ematen du, eta ematen du ezin dela zer egin. Uste dut importantea dela bai, bizio orokor hori eukitzea, eta ambizio kasik utopiko hori ere eukitzea, baina aldi berean ere urrats txikiak ematen joatea, ez? Eta pixkat oreka horiek bilatzea, baina horretarako, guzti honen inguruan ere, eztabaidatzea, hausnartzea eta pixkat gelditzea, askotan, ez, lehen aipatzen nuen aritik, gelditzea eta pixkat denbora hori hartzea, planteatzeko holako ereduak eta erronkak, azken finean. Eskerrik asko nagon bidaketiarren, lehen entzun dutenean Asierrek zeri buruz berba enbide, igual solapauko dira gai batzuk, solapau ez egingo, baina gogoeta batzuk oso sintonian aipatuko ditu ikusiko zue dauzela, baina gehixau nik udalian izandako esperientziatik edo ekarriko ditut, ez? Azteko esan hemen 2018an egon itzala sala hontan bertan, orduan usteot kale garbiketan publifikazioa buruz berbaitea gonbidatu ninduzuen, eta nik eltzei buruz inen berba. Ze pentsain xaten orduan be egiteko moduek pibotaiten ebeia gure proiektu guztixak edo gutxinez hori bilatu behar gebela, eta pentsau xaten interesantiagoa zala proiektu orduan pilpilien euen proiektu komunitaixo bat partekak eta zuekin, gaurko enkargoa partaitzari buruz berbaiki izan da, eta horrei buruz berba ingot, eta partaidetza eta harremanetan oinarritutako gobernantza eredua ekarri dut izpide. Esan biotena da, oin perspektibiakin behituta ez, 2 urte dia udalian ez nauena, eta 2011ara behiketan dut, gure hasieretara behiketan dut, eta niko amateurrak izan ginen, ez? Zenbat gauza beste erabatera ingo nituen, baina, klaro, gaur dakitenak jakin ja, ez? Eta egisa da, orduan emuten geben urratz txiki horrek, askotan etzianak egokixen APS, ez? Txenikek aipatu dagoen moduan, nola baitera jarri oskoe baitea, baldintza batzutan da testu inguru baten gaur egun urratze handixeuak emuteko, ez? Ibilbide guzti hori iti ezinbestekoa esan, gaur egun gauzen puntu hortara aiaiteko. Zan behar da, 2011an, oinatin, beste hainbat udalerria moduan eta hemengo moduan, espero ez gehen emaitza batzukin, gobernura aiau ginean, eta hori etzoben gure planetan. Baina, udalera sartu ginen, eta hemen udalian bai gobernuan, eta bai oposizioan, aritu zainok, osabitzenok, ondo dakitzuen moduan, udalera sartzen zaenean, sartu alaz bat, konturaketan zara, gure egiteko modu horrek, gure intentzio horrek, denpora danean talka egiten dauia, udalak eskenketan dozkun makineixa horrekin, ez? Eta orduan, lehenengo lana bilakaketan dana da, hor, zirrikituak eta estrategiak bilakaketia hor mobiten ikasteko. Eta hola ziginen gu. Hola ziginen, bai langiliekin, orduan, bakoitza bere sailean, bere departamentuan, gela unipersonaletan, kortinakin eta lan iten ebitzen hortan, sustaketan beste erabatera lan itera, ekipoka lan itera, maikorridua jartera, neiko simbolikoak emuten dauen aldaketa batzuk txertaketan fanginen, apur bat egiteko modu horrekin zipristinketan fateko. Eta horra ziginen, herritarrekin lehenengo aldiz, euskeran plan estrategikoa berdin jasunan ingurumena, nik uste dut, eunlizken danak golpera ingenituela, herritarrak deituta. Claro, momentu hortan, herritarrak sekula etzian sentiu deituta udalangatik, orduan kriston ilusinu euen, teste ungurua zan-zana. Evidentia da, gero ikasi dula, hori ez dala inundik inora jasangarrixa, eta partaidetza planifikauen behar dela baita. Baina, horre aritu ginen, hasi ginen partaidetazko aurrekontuetan gure lehenengo pinita horreik iten, evoluzio handixe eukideuena gaur egun arte, sortu zian foro desberdinak, auzo alkatian forua dala, gauza pila bat, ez? Eta bide hortan formula desberdinak probaiten fanginan,
intentzu hauak zianak denpora mugatu hauan, lasaixa hau hartzen genituen prozesuak, herritardanak deitzen genituen batzutan, beste batzutan sektoreka, inoiz asko partaidetza be integrau izan du prozesuetan, eta bueno, azkenian urtietan instituzioetatik baita, esperimentau inju. Eta ibilbide hortan, hasi ginen ikasten, partaidetza helburu baino bidia dala, erraminta badala azkenian. Eta helburua izan bidauela komunidadian eragitiak. Eta komunidadian garapen horrek. Eta horrek ezinbestian dakarrela boteria elkarbanaketia. Eta horren ondorixoz, harremanketako eredu berrixak, bihar ditugula. Eta orduan arreta berezixak garbiu, botere harremanetan. Eta ondorixoz privilegiotan. Eta hor ikasi gaben, partaidetza be, politika feministakin erabat elkar lotuta eta eskutik lotuta datorrela. Guk bide hortan hasieran, gaur memoiz egiten ibili naiz eta oso ondo akordo bene iziten, baina partaidetza nik usteot alkatetzan edo organigraman, alkatetzako adar bat moduan edo hola abiatu ginala, eta politikoa parte hartzen gen espazioa zen, aurrekontu batekin, prozesu solte honeik martxan jarteko. Baina, ibilbide bat ondorian, eta batez be hor palanka handitxo izan zen, eltzian prozesu edo proiektu komunitaixo bat abiatziak, beste perspektiba bat hartzen eben proiektu bat abiatzia, zeinak abiatu zen eta bere ezetzan hasita bukatuko prozesu bat, bere ibilbidea, bere kabuz, testu inguruako baldintzen arabera ingo eben proiektu bat abiatu gebenean, esan gain, ostras, hau beste kontua da, eta orduan konturatu ginean, udalian bihar zala sail bat bihar dan moduko, edo beste arlotan geukan moduko sail bat sortzea, bere aurrekontuekin, bere teknikarixakin, eta 2015an, izan teknikarixa talanian, eta hor departamentuari jarri gotzen izena partaidetza eta garapen komunitarioa. Hor ordurako beste klabe baten pentsaiten hasi ginen, eta nola baitera, lehen esan duten moduan, hau komunidadian eragiteko eta arnaz luzeko prozesuetaz ari garela ulerketan geben honekin, eta hau esan gurot, eta proba lotuta denborianakin eta lehen aipatu da hortan, ze askotan garapen urbanistikuaz edo apuak eta lantzen ditugunean eta ezinbestian ikusten du horrek epe luzeko gaixak diala. Eta askotan, derrigorketan du partaidetza, garapen komunitarioaz gabitzenean, oso epe motzeko, batzutan hilabete eta mugaketan gara, eta edo inkluso 4 urteko logiketan pentsaiten du. Eta hau igorra edori entzunotzan, eta beak ondo esaten moduan, urbanistekoki edo karreterak ez baditugu 4 urteko logikatan, karreterak ez bu 4 urteko logikan pentsaiten, nola gizarte bat eraikitzia nola pentsaugeke, 4 urteko logikatan, eta hori kontutan hartu biharreko gako bat pentsaixate badala, eta bide hontan danian, denborak, baliabideak eta estrategikoki pentsaitia ezinbestekoa dela. Ze bai uste dut, askotan partaidetza lotu izan dela intentzioan eta eskuzabaltasunakin, eta baita askotan moda eta kapritxo moduan edo seinala hau izan da, eta izan gaitezen zeixuak, partaidetzak bihar bati erantzuten xau. Eta horrek ezinbestian eskaketan dau, enjarra, esfortzua, pazientzia, begira estrategikoa, lehen aipatu duten aspektu horrek guztixak kontutan hartuta jardutia. Baina, gauza asko esan dut, baina apur bat pausuz eta hasierara itzulixaz. Uste dut, 2011an eta gaur egun bez, erakunde publikoak eusela eta badauzela sinesgarritasun krisi baten murgiluta, eta horrek nolabaitera derrigortu eskun jokaketako eta udaletatik edo instituzioetatik oroar lan iteko modu hori berpentsatzea, eta hortik eratorri zian
gardentasunarekiko prisak eta baita partaidetzarekiko kultura hori sustaketako baita urgentziak edo. Azken urtetan, sandan moduan, geroz eta zentralidade gehiago hartu dau bai erakundien diskursuan naiz praktiketan, baina alabe, nabarmena da demokratizazio instituzionaleko prozesuen esparruan partaidetza, herritarren partaidetza ulerketako modua asko aldaketan dela tokitik tokira, ez? Eta behitu besterik ez dau, zeintzuk deiketan dian parte hartzera, ze gai jarten dian parte hartzeko gaixen artian, erabakixak nola hartzen dian, eta holako irizpideak garrantzitsua dira demokratizazio maila hori erabatekoa edo sakontasun maila bat ala beste bat dakon ikusteko, ez? Esango neke formula magikorik edo definitiborik ez dula ongiok deskubriu eta ez dut uste dauenik be, baina norabide hontan bai praktika interesgarri asko tokian toki, batzutan instituzioetatik sustatuta, beste batzutatik herri mugimendutik, anitzak bere horretan be. Eta, nik partaidetza modu errazian eta simple baten definiteko askotan erabiltzen duten esaldi bada, parte hartzea ez dela eskatuta emutia, parte hartzea hartu eta eman eta hartu izan bia dela, eta hortarako ezinbestian entzuteko eta harremanketako moduak berrasmatu behar ditugula. Ez guk horri sukalde lana deitu izan xau, eta hau ez da jatetxe batetiko menutik zer gura du aukerakete. Hau ez da hainbat proiektun artean zeinek geixen guztai esatzuna aukerakete. Hau da, sukaldera, danok sartzia, danos ikinketi eskuak, elikagaixak zeintzuk izango dian danon artean probaikia, batzutan zuari fuertetxu eraikia, beste batzutan motelau, baina danok elkarrekin eta elkarlanian ikia bide hau, ez? Eta hortarako administraziotik gako nagusi bat, pentsaixat, beldurra galtzia dela, ez? Beldurra erakundien partetik herritarrei hitza emutia eta herritarrekin elkarlanean aritzeko, eta beldurra baita herritarrei erakunde publikoen logika eta funtzionamendu sarritan, perbersuak dian horreitan, harrapatuta ez geraketako, ez? Honek zinbestian suposaketan dauena administrazioan lan iteko eskema tradizionaletatik jauzi bat itxia, eta ongiok oso eroso sentitzen ez garen estenatoki horreiri edo beldurrik ez izatia, ez? Beldurra gardeltzia eta ausartak izatia. Eta ausartak izatia esaten dutenean, ez dut esaten temeraixuak izatia eta improvisaitia bez, Partaidetzak zandako moduan bere denporak eta logikak eta fasiak eta egiturak eta horreik danak bihar ditu. Baina, baita igual bueltauaz kontzeptuen gai hortara, bai pentsatzen xa, batzutan partaidetza beha, hola kartzela kontzeptual baten edo sortu dula, ez? Eta partaidetza ularketan dula postitekin iten dian prozesu horrek, herri galdeketak eta partaidetzazko aurrekontuak, ez? Horrei dia, hola, geixen igual reproduzitzen ditugunak. Baina argi izan biuna da, herritarrekin harremanketako modu hortan desberdin juko gaituela ze gai dian zentruan jarten ditugunak, zer jarten duen partaidetzan, ez? Garrantzizko gaixak izan behar da behia, eta ez txikikeixak, eta boterian zati bat herritarren esku usteko dakun prestutasun mailak baita, ez? Askotan hitzetan esaten duen moduan, publikoa danan kudeaketa ez litzakelako administrazioan hasi eta bukatu biako. Eta herritarren partaidetza, ulerketan dut, politika publikoan ADN-ian txertatuta egon behar dela. Eta hau esan da, ibilbide honetan aurkitu ditugun erronka, aukera edo ikasgai batzuk hola motzian. Bata administrazioan zurruntasun hau lehen be aipatu dut,
Baina, kontutan hartu bihu, administrazio publikoak eskainketan dozkun lege arauen arabera, erabakiak hartzeko organu gorena osoko bilkura dela. Eta osoko bilkuran alderdiak ordezkarixak erabakiten daue, eta gainea, indar korrelazioak aldaketan badia, dana kolokan gehatulik ez. Horrek jartzen dauena da kolokan eredua bea. Eta zela ez, esaten dunean honek ADN-ean politika publikoan ADN-ean kokatuta egon behar dauela, ezinbestian zeharlerrotasunez lan ikia suposaketan dau. Eta administrazioan hortarako erabateko zailtasunak eta resistentziak egon ohi dira, naiz eta bidiak inlizken eta urri infan barik Hernanin adibidez, ja urtietan berdintasun sailak sustatuta, badabitz udalian zeharlerrotasuna nola txertatu hausnarketan eta implantaiten, eta ereduak badauz, baina egisa da makinexia bea ez da hortako errastasunik emuten. Beste bat askotan erabiltzen duna, baina petza izatena kartia merezioela, nitik gura pasau behar garela, ez? Ke hay de lo mío hortatik, ke hay de lo nuestrora salto enbiula. Eta zentzu hortan, ni dan horrek, ni individual guzti horrek, gu baterantz artikuleiten asmau biu. Eta hortarako, pentsaitzen izat, azkenien ni individual horrein, biharrak, desiuak, minak, horrek guztixak entzun eta kontutan hartu diala eta horrek kolektibizaileko espazioak jarri behar ditugula edo eskura egon behar diala. Beste alde batetik, azken aldixan, lehen partaidetza bakarrik esaten gehen, oin partaidetza komunitarioa erabiltzen du askotan, definizio horren baitean begiraketan bozue, hainbat definizio dauz, baina badauz nola baitera bateraketan, normalian batera agerketan dian, hiru bat oinarri. Bata bai da, herritarra sujetu bat moduan tratau behar dula, eta sarritan ez du hola iten, ze herritarra deiketan dunean guk erabakitako gai baten inguruan, guk erabakitako momentuan, guk erabakitako dinamikakin parte hartzera, herritarra, ez dakit, igual erabiliten dula esatea askotxo da, baina kontuz ibili gaitezen eredu horreikin, ez? Etik hor sujetu moduan, baino objektu moduan trataiten du. Baina, bai partaidetza komunitaizuak bere barnebildu biharko leken hainbat puntu edo puntuen artean, bata bada, ez? Bizikalitatea hobeketako edo aldaketak eragitea pertsonen ongizatian eragin biharko lekela, ez? Ta hori apur bat zentralidadia mutexoen gaixeiri baita begira. Aipatu da moduan, herritarren ardura hartze, herritartasun eta alduntze hortan eragin behar dela. Eta normalian gerturaketan ez dian horreik be kontutan izan behar ditugula. Azkenean gu hori haunditu dadin, lehen aipatu dan moduan, partaidetza modu inklusiboan ulertu behar dula, eta hortarako estrategiak eta egiten duen hori dana rebisauen behar dula, naiz eta horrek, badakigun zailtasunak jartzen dozkula mai gainean baita, aniztasun horren kudeaketagatik, aipatu da moduan, hizkuntza dala, jatorria dala, klasia dala, hori dana mai gainean jartzen danean, horrek ibilbidean, askartasunean eragin egiten dau, baina kalidadian eta demokratizazio mailan asko aberazketan da. Eta azken finean, samurrena da gurekin edo gure antzerakoak dianekin lan ikia zailagoa da beste urratz horikia, baina askoz aberatzaua baita, eta partaidetza komunitarioa esaten bu, eta komunidadian
horreik danak, irudikaketan horreik danak baldin badia parte, danon biharrak kontutan hartuta lan inbiarko geke. Beste puntu bat, instituzioa versus herri mugimendua, ez? Dikotomia hori. Berriz be, ikuspuntu binarista batetik, realitatea simplifikauaz, baina askotan gatazka sortu izan da gure egunerokoan gai honek. Nik, esperientziatik eta oso argi dakotena da, elkarrekiko aitortza eta interlokuziorako espazioak ezinbestekoak diala bide hontan. Hori bai, kontuz, kolaboraikia esaten dunean, ez da lagunketia edo esku bat botatia tutela ikuspegitik, askotan administrazioa hortan jausten dalako baita. Kolaboraikia esaten denean, elkarrekin sortzea, berdinetik berdinera jartia, helburu konkretu bati dagokizonean, eta elkarren osagarritasuna bilaketia esangura dut, eta ez kompetentzia eta lorpenak zeinek gehiago emundau lorpen honen jara jaiteko, edo kulpak banaketia, edo apur bat hortan jauzi barik, ez? Kapitalizazio hortan jauzi barik. Hori beste gai bada bituztu dekarri, baina gero egual. Eta hoxe, lehen esan dutena, partaidetza tresna izan behar dauela, eta, igual herri galdeketa batek, edo partaidetzazko horrekontua deituak izan dian horrei, bere horretan, ez dako ia zertan demokrazia sakondu, aldagai konkretu batzuk ez badau kontutan hartzen, eta ipaketan dut konkretuki bi adibide honek, intentzio honekin baldin badabe askotan, ikusten dutelako, ongiok ez, gaur egun beta, hemen dakotzue, ontxe eukiozue esperientzia bat, herri galdeketian gaixakin, ez, zer eta nola ez da ninbiar, baina bai askotan eta baita batzutan gure udaletan beta intentzio oso honekin, gu egon ginen tentauta herri programa baten jartea galdeketa bat egingo da. Eta horrek berez ez, ez dako zentzurik galdeketa bat ingo da, hori baldin bada bidiak eskaketan dauena, baina helburu ezin ja izan galdeketa bat ikia, eta ikusiko zeri buruz galdeketan duen eta zela eta hori dana. Eta partaidetzasko aurrekontuekin berdina esan dut, guk kriston ibilbidea emungeben, eta orduan oin, klaro, jakintza hontatik bestia gaizki edo ezain ondo iten da baina hiri beiketia, oso samurra da, baina askotan partaidetzasko aurrekontuetan herritarrei izten dozteuna da proiektuak proposaketia eta gero bozkaketia, bitu ze ariketa individuala. Horrek ez dago kolektibotik askorik, baina badauz partaidetzasko aurrekontuak bestelako aldagai pila bat kontutan hartzen dituenak, askoz prozesu luzeagoa dianak, urte bete biosuna prozesu hori guztixa iteko, baina dauzenak gogoetarako espazioak diala, berme batzordiak diala, askotan badakigu proposaketan ditugu, proposamen horreitetik politikoa galbae bat iten daue. Baina badakigu zeintzuk dian irizpideak galbae hori iteko, normalian ez du esaten. Hori be, ez, edo nik proposamen bat inot, ez da onartua izan, baina inok ez dozte esaten, zeatik ez da onartua izan. Gauza horreik danak kontutan hartu ditzagun aldan einean. Eta jaukaketan fateko, baita testu juridiko eta dispositibo tekniko ez, manuala, gidak eta horrek. Horrekin be, bai, ondo da, manualak eta gidak eta lagungarria dia, baina kontutan hartu digun tokira ekarri behar digula, gure realidadera ekarri bihula. Zatik, gida horrei be, intentzio oso onak ininja egoten dia, baina ez dakigu ze testu ingurutan, eta ez da ze intentzionalidadekin batzutan inja egoten dian, ez? Orduan, ez daigun reproduzio txostenian o papelian jartzen dauena, tal kual. Eta gero, testu juridiko batez be, ordenantzen inguruan baita, hori igual ez da bai da gaixa da, baina 2011-tik, gure udaletan partaidetzasko ordenantzak txurrua moan.
usteote izan diala, ez dakit, igual irizpide bat eta dana izan zen, ez? Kriston intentzio honakin, ez da benetan intentzio honakin, baina ikusi dana da, ordenantza bat azkenean araudi bada, eta araudiak beak partaidetza ez daula, osea, tal cual ez daula partaidetza sustaketan. Eta gainera, askotan, araudi horrek iten ditugu normalian eredu onak hartuta, eta horreik, aukeratu hola aurrerakoienak dianak, eta horrek gure herrira ekarrita. Baina askotan, partaidetzan esperientzia eta gutxi esperimentauta, eta orduan horrek eragiten dozkuna ez egotiak gure realidadera egokituta. Ez dakit, igual herri baten ez dakigu kanal digitalak zein bateainoko harrera dakoin, edo segun demografia, edo segun oiturak edo desberdinak dira, orduan, eta hontan, egisa da nire inguruko jenteekin bestabaidak euki izan dutela, baina nik uste dut, ibilbide minimo bat bihar dela, ordenantza bat bihar dan modukoa, itxera iaiteko, ze inirizketa gaina ordenantzak araudixak dira, eta gurudunean aldatu leke, eskolako gauza bat itxiak kriston energia, denpora, batzutan dirua, kanpo alkulaitzak hartzen duelako olakoak itxeko, eta plenotan eztabaidak gainea sortzen dira. Orduan hori dana ebita albu, eta ja apurat ibilbide bat injunian sistema hori izan, ordenantza sistema, edo apurat hori ordenaitia egoki ikusten dut, baina ez da dira abia puntu izan. Eta hoxen, ja bukaketako bakarrik, azkenean maila lokalian aritziak ikusi dutela aukera asko zabalketan dauela, batez egiteko modu berri dagokixonian, udalgintzak azkenean aukera amuten dozkulako gertuko harremanak eukiteko, gure ekosistema oso ondo ezauketan du, eta harreman sariak eta oso ondo ezauketan ditu, eta bide hortan gertutasunak erraztu iten da, gobernantza estilu aldaketan, eta konfidantzan, eta elkarlanian oinarritutako harreman horreik eraikiten, ez? Eta esan partaidetza eta hola lan itian gai hau guztixa, ez? Eskubidietan jasota dauela, ez? Internazionala diala, estatalak, inkluso udalegiak eta jasoten dau, baina nik uste dut hori ondo dau, eta horri erantzutia ondo dau, baina hemen esan moduan gaur egun gizartian aurrien dakun erronka kompleju horreiri erantzuteko modurik baldin badau, elkarlanian, bide hori elkarlanian ikia da, ze gu oso onak gara eta kriston intentzio onak daku, baina guk bakarrik erronka komplexu horreiri inolaz bezin xau erantzun, eta horrek eragingozkuna da, baita, kalidade demokratikoan sakonketia, eta kasu honetan herriko kapital sozial hori baita injarketia. Denoi kaixo eta eskerrik asko gaurkoan hona etortzeatikan. Pixka bat partaidetza komunitarioaz horren globalean hitzein eta gero, ite aldu? Behitu zen, partaidetza horrela orokorrean hitzein eta gero nik hemen herriko esperientzia konkretu batez hitz egingo dizuet, eta pixka bat anitzen sareaz, kasu honetan, anitzen sarea deitu genion hortaz, prozesu hortaz, horrek izan zuen pixka bat dimensioaz eta errotzeaz herrian, eta bertatikan ondorioztatu genituen ikasgai batzuk edo, saiatuko naiz baita ere, balioan jartzen, ez? Esaten nun bezala, anitzen sarea zitzein godet, anitzen sarea 2011-2015 garren legealdian, EH Bildu Lasarte Horiak udaleko alkatetzan izan zen legealdian abian jarri genuen prozesu bat izan zen, ez? Eta izan zen pixka bat herritarron jatorrian iztasuna aintzat hartuta, guztion artean herrira iristen zian Lasarte Horiatar berriei, harrera etorrera laguntzeko eta gure herria erakusteko sortu zen sarea, partaidetza oinarri hartuta, bai. Eta, izan zen nola baitean esperientzia bat, zeinak balio izan zigun gure herriko aniztasuna ospatzeko, eta, jatorrien ezberdineko herritarrak saretzeko, ez? Eta, esanguratsua izan zen benetan.
bueno, nola sortu zen, nola abiatu zen, ez? Ideia horrelako zerbait lantzearena eta partaidetza bidez jorratzearena, ez? Bueno, 2011-2015 urte bitartean izan genuen udal gobernu zoragarriaren konpromisoa izan zen, udal politiken erdigunera ekartzea partaidetza, ez? Eta bueno, hala egin genuen, garai hartan alkatetzara iritsi ginen Gipuzkoako beste hainbat herritan egin zen moduan, ezta? Eta partaidetza ekarri genuen hirigintzara, partaidetza ekarri genuen kirolera, partaidetza ekarri genuen festetara eta partaidetza ekarri genuen baita ere, ez? Aniztasuna, kultura artekotasuna ditzen genion hori jorratzera, ezta? Eta nola hasi izan dana? Dena hasi izan ikerketa batekin, 2013 urtean Aztikerri enkargatu zitzaion ikerketa bat, aniztasuna eta elkarbizitza lasarte horian diskurtsoak eta hautemateak izenpean, bai? Ikerketa honen helburua izan zen, jatorri ezberdinetako herritarrak batzuk bestekiko genitun pertzepzioak edo zeintzian pixka bat aztertzea, ezta? Eta ikerketa horri eskerrak hainbat gauza jakin genitu, baina tartean garrantzitsuena izan zen Lasartoria zala Gipuzkoako herririk anitzena, bai? Bi migrazio fluxuri eskerrak edo, 60-70 hamarkadetan, industrializazio betean estatutik gurera etorri zian herrikideengatik edo herrikidei eskerrak, eta 2000 urtetik aurrera gehiago Hego Ameriketatik etorritako beste herrikidei eskerrak, ezta? Ikerketa honetatik ondorioztatu zen baita ere beste elementutako bat, izan zen batzuok bestekiko, herritar batzuk bestekiko aurre iritzia handia genitula, baita ere gure parte hartzea, herri dinamiketan geneukan parte hartzea, herri dinamiketan esan nahi dut, herriko elkarteetan geneukan parte hartzea, herriko igualtzait, soziedade gastronomikoetan geneuzkan bazkidetzeak, herriko futbol taldeetan geneuzkan parte hartzeak, ez? Oso konpartimentatuak ziala, bai? Eta bai? Orduan, atea zen, nahiko txosten martula izan zen, zeinak, udal gobernutik asko pentsaraztera eraman gintuna, ezta? Eta orduan, ikerketaren ondorioak kontutan izanik, herriko elkarte ezberdinekin, gaia lantzea erabakizun udalak, eta anitzen sarea izena hartuzun, hasiera batean, prozesu horrek, bai? Prozesuaren helburua bera, zan, pixka bat, eragileekin elkarbizitza hobetzeko zer egin genezakeen hausnartzea, ezta? Eta, kartela ekarri dizuet, garaiko prozesuarena, naiz sartuko xehetasun guztietan noski, baina ikusi ezazuen, zer izan zan, ez? Hasiera eman genion World Cafe batekin, egin zian hainbat batzar hor herriko eragile ezberdinekin, eta pixka bat hasiera batean diseinatu zen, kolofoia edo izango zala, Gabonen bueltan egin zen aniztasunaren astea edo. Gogoan baldin badezue, ez da ondo ikusten, bai? Hemen Okendo plazan karpagorri bat jarri genuen, eta aste osoan zehar, hainbat eta hainbat ekimen egin zian bertan, azokak, kontzertuak, denetik. Pixka bat prozesuan zehar lantzen jundako, eduki guztiak bertan biltzeko, ez? Orduan, pixka bat prozesuaren ondorioz, etorreran lagundu eta herria erakusteko sarea sortzeko beharra detektatu zen, eta erabaki hori hartu zen. Herriko eragile ezberdinek osatu zutena, bai? Hoi izan zen pixka bat, prozesuak eman zuen fruitu nagusia, bai? Antolatu genitun ekimen zehatzez haratago. Ikusi zen nola baitean, beharra egon bazeola, herrian antolatutako gizarte eragile ezberdinen artean eta herritarron artean sinergia berriak eraikitzeko eta pixka bat hori zala biderik emankorrena eta interesgarriena, ez? Aniztasun hori eta kulturartekotasun hori gurera ekartzeko eta gurean jorratzeko, bai. Orduan horregatikan hasiera batean, hilabete batzutako prozesu bat bezala diseinatu zana, ez? Pixka bat bihurtu zan, aurrera begira kontinuidade gehiago hartuzun dinamika bat, bai? Herriko eragile ezberdinak saretu zituna, eta dinamika hartatik abian jarri zian gurean hainbat eta hainbat ekimen, bai? Adibide batzuk ekarri ditut. Hemen hasteko hau da,
udaleko gidan, udaleko gidako erroldatzean entregatzen dan gidako edo entregatzen zan gidako horri alde bat, ez? Eta bertan ikusi daiteke adibidez, ongi etorri bilerak, bertan ikusi daitezke hiztegitxoak, harrera gidak, eta bar, ez? Horrelako ekimenak martxan jarri genituen azkenean, eta dena bildu genuen protokolo batean, udal mailako harrera protokoloa ditu genion hortan, ez? Hori zertzan, bueno, azkenean zan pixka bat, modu bat nola baitean, herrian erroldatzen zian persona berriai ongi etorri bat egiteko, eta batez ere informazioa emateko, eskura jartzeko, ez bakarrik udalaren dinamikarena, udalak zeuzkan departamentuena, udalak zeuzkan zerbitzuena, baizik eta gida horretan baita ere biltzen zen, pixka bat zein dan adibidez hezkuntza sistema egun gurean, zein dan herriko elkarteen sarea, zein dian herriko baliabide ezberdinak, ez? Pixka bat ikuspegi hortatik gonbidatzeko nola baitean, lasarte horia bere horretan ezagutzera, eta lasarte horiako herri dinamikan baita ere, parte hartzera, ez? Horrekin batera, 3 hilabetero edo 6 hilabetero nahi zondo gogoratzen, akaso Pabloko beto lagunduko dit, hortan baino egiten zian baita ere harrera bilerak, ez? Pixka bat gonbidatuaz bilera horietara erroldatutako persona guztiak, eta pixka bat bertan, ongi etorri bat eginaz, eta informazio guzti hau baita ere zabalduaz. Euskara Sailarekin elkarlanean baita ere prestatu zian hiztegitxo batzuk, euskara eta beste 30 hizkuntzaren arteko, oinarrizko hiztegitxo batzuk, eta, persona horien jatorrizko hizkuntzaren arabera, ez, pixka bat baliabide hori ere eskura ematen zitzaien, ez bakarrik euskara ikastera gonbidatzeko noski, baina baita ere pixka bat herriaz beraz eta Euskal Herriaz beraz pixka bat ezagutzen emateko, ez? Beste hainbat ekimen ere martxan jarri zian, adibidez hemen, kanpoan udaletxe berriko sarrerako emozio enorma, bai? Kontu simbolikoa izan daitekena, baina azken finean balio izan zuna, herriko hainbat eta hainbat eragile, alderdi politiko, elkarte, denetariko antolatutako dinamikek, ez? Deskribatu zezaten, beraientzat zer zan lasarte horia hitz gutxi batzutan, ez? Eta behintzat guztiak elkarrekin bertan espazio bate izan zezaten, ezta? Eta hau da horrelako ekimenak dira, gero ondorioetan edo aipatuko ditut, ez? Baina niretzat bereziki igual esanguratsuenak. Prozesu horri eskerrak, sinergia berriak sortu zian, lehenagotik ere bazeudenak, baina sinergia berriak sortu zian herriko hainbat eragileren artean, eta ekimen bateratuak antolatu zian adibidez, ez dakit, emigraziotik bersolaritzara, hitzaldiak, bertso saioak aldi bereko itzulpenarekin, euskaraz ez zekitenek ulertu ahal zezaten, edo behintzate gerturatu zitezen, eta bar luze batez. Beste ekimen bat, izan zan baita ere udal iruditegiaren moldaketa pixka bat prozesu guzti hortatikan sortu zian balore horiek, ez, nola baitean, udal iruditegi horretan ere islatu zitezen, bai? Parte hartze prozesu bat espezifikoa diseinatu zen horrekin, eta, egin zan baita ere prozesu guzti bat, gaur egun degun irudi korporatiboa sortzeraino, bai? Eta, bideo bat ere prozesuan parte hartu zuten persona guztiekin egin zan, bertan lotura horretan ikusi dezakezuena bai. Eta azkenean denek parte hartu zuten, prozesuan parte hartu zuten eragile guztiek tartetxo bat izan zuten horrez. Orduan, saiatu naiz pixka bat laburrean, batez ere, prozesutik ondorioztatutako ikasgai batzuk niretzat behintzat garrantzitsuenak izan zianak eta esanguratsuenak izan zianak identifikatzen, eta bertan dituzu, eta nik uste pixka bat gaurkoan arratsalde honetan aipatu ditugun hainbat konturekin bat ozela bat. Alde batetik udala prozesu guzti honetan eragile bat gehiago izan zen, ez? Eta nik uste hori bertute bat izan zala, azkenean lehen aipatzen genuna, ez? Legaren aurrean dauzkagolako udalak nola baitean erabakiak hartzeko nola esango nuke, modu batzuk, ez? Baina, pixka bat gobernuaren borondatearen araberako izan daitekela baita ere, gauzak beste modu batera egitea, ezta? Eta, kasu honetan horrela izan zen dinamika honetan, udala izan zen eragile bat gehiago.
baliabideak zeuzkan eragilea, evidentemente, ez? Berdan bezala, baina pixka bat, klabea izan zen horiek dinamikaren esku jartzea, ez? Gero beste klabe bat baitaren, niretzat garrantzitsua zena, etzala izan nola baitan aniztasuna edo, ezakit, modu pixka bat folkloriko batean edo lantzeko modua izan bakarrik, ze askotan uste dut hortan erortzen gehala, izan zen prozesu bat, zeinak identifikatu zuen hasieratik, ez, zein zian pixka bat aniztasunak planteatu zitzazken gatazkak baita ere, ez. Esan dizuet, hasieran abiatu ginen ikerketa batetik, zeinak esaten zuen, oso konpartimentatuta bizi ginala, aurre iritzia handiak geneuzkala batzuk bestekiko, eta bar, ez, eta orduan pixka bat hori, ez dut esango iraultzeko, ze esan nahi dut gauzak ez dira egunetik gauera horrela aldatzen, ez, baina bai behintzat, bestearen gana gerturatzeko, ez, nola baitean saiakera edo bide bat izan zen, ez, eta nik uste horrek bere hortan garrantzia handia izan zula, oinarri potente batzuk eraikien itulako bertatik, ez da. Laugarren ikasgaia edo, ia personaletik esango dut baita ere, baina gure herriko eragileen sarea gehiago eta hobeto ezagutzeko balio izan zidan, niri uste dut udal gobernuari ere baietz, eta EH Bilduri berari ere esango nuke baietz, ez? Osea, guztio irakatsi zigun, gure konfor eremutik haratago badagola baita ere beste lasarteoria bat, ez? Eta horri ere, nolabaitean, horri ere hitz egin behar diogula, ez? Eta uste dut hori oso ikasgai potente izan zala, tipat gure egiteko moduak etorkizunera begira berrasmatzeko, ez? Eta batez ere lehen esaten una, niretzat ikasgai nagusina edo horrelako prozesu batek utzi duen poso niretzat politena edo esanguratsuena da ikustea nola partaidetza bidez egindako zerbaitek azkenean lortu duen herritarrak beste modu batera funtzionatzen hastea, ez? Sinergia berriak sortzea, harreman berriak sortzea, ez? Eta, tipat, esanguratsuena eta garrantzitsuna dela iruditzen zait, udal gobernu hori ez badago ere, ez? Ikustea nola partaidetza hartatik sortutako sinergia horietariko batzuk, dinamika horietariko batzuk, harreman horietariko batzuk, oraindik bertan jarraitzen duten, ez? Orduan hori da niretzat, uste dut eragiteko daukagun tresnarik garrantzitsuena eta horregatik uste dut dela partaidetza udal politika egiteko moduetan horregatik izan behar dela partaidetza udal politikan oinarri, ez? Azkenean, momentukoa zaratago, ez? Kultura berri bat sortzeko minbreak edo eskaintzen dizkigulako, ez? Orduan, hemen esan genuen, ez? Esan daitekela lasarteriatarrak historikoki leku honetan finkatzen joan garen bidaiaria garela, eta lasarteria gure iritsierako geltokia dela. Pentsatzeko, sentitzeko, irizteko makina bat modu ontzi beran. Oso polita iruditzen zait, ez? Eta oso ondo borobiltzen dula guzti hori zer izan zan. Eta, hoixen nire aldetik, eta hoixen zalantzarik edo galderarik baldin badezu, orain erantzungo dugu. Joki aurretikan, hemen goden guztiok ere bakoitzaren hausnarketa, bakoitzaren proposamenak partekatze hori. Guk badeneuzkan, baditugu. Ez hiru galdera edo hiru ideia mahai burua zabaltzeko. Baina, esango nuke hiru hauek oso ondo azalduak daudela. Ze batetikan ez bageneukan hori, ez? Zertaz ari parte hartzea zitzite dugunean, zertaz gobernantza edo duraz, kontzeptu hauek. Baina, nik uste oso ondo ez azaldu dituzuela, beraz, hor zerbait azpimarrak egin nahiko bazen dute, horien kontzeptu horien inguruan, baina hori azpimarra bat egin nahiko bazen dute, hori izan dagoen nik uste esakondu dezutela. Eta aurrera begira zer, hor ere nik uste gauza asko gaurkoan aipatu dituzuela, jaso ditugula, baina hor berdin, azpimarraren bat edo egin nahiko bazen dute horri begira. Eta azkenik, asko, ikusi dugu kasu praktiko bat, eta hitz egin dugu gure bai azken urteetan herritarren partaidetza udal politikan txertatzeko
bide luze bat egin dela, itzein dezute gauzak orain perspektibatik begiratuta ere igual beste behar batea egingo dituzkela, igual ez, hor ere igual nun azpimarratuko genuken zein izan dian indarguneak. Aurrera segitzeko, azkeneko urte hauetako esperientziatetik, nun egingo genuke azpimarra indargunea. Igual modu desordenatuan, eta ez zuzenean erantzungo dizudan, baina pixkat, berak aipatutakoaren aritik, aniztasunaren eremutik edo, ez? Baina ni uste orokortu daitezkeen ondorio batzuk badirela, ez? Eta da, teorizatzen, utopietan edo neurri batean pentsatzen dugunean, bako arrisku bat ere gauza batzuk ere idealizatzeko, ez? Eta da, aipatzen zen, aniztasuna ere nolabait balioan jarri, hori aberastasun bezala ikustarazi, gobernantza, lankientzazko gobernantza eredu batetaz hitz egin, eta bar, ez? Hainbat kontuedak utopia baterantz urratsak eman nahi ditugunean, sentsazioa badut ere bai, gauzak idealizatzeko arrisku bat ere hartzen dugula, ez? Eta zentzu horretan, uste dut, kontziente izan behar garela, guzti horrek ere gatazkak ekartzen dituela, baina niretzat ikuspegi hauek daurkaten indargunea da, berez ere aurretik ere gatazka horiek ere egon badaudela. Kontua dela, modu honetan, mahai gainean jartzen ditugula eta gatazkei irtenbide demokratikoagoak emateko aukera daukagula, ez? Izan aniztasunean, izan lurralde gatazketan, izan edozein gauzetan, ez? Erreferendumaren ideia azpimarratu dut lehen ere bai, eta gero ere aipatu da. Beste foro batzuetan, asko jo dugu erreferendum, termino soberanistetan, eta bar, erreferendumaren ideietara, eta hor, argumentuetako bat kontra egiteko, alako koletilla bat, ez? Erreferenduma galdeketak zatitu egiten du, ez? Zatitu dezake, depende nola egiten den, baina zatitu dezake ez galdetzeak bezain beste. Nahi dut, azkenean hor, badaude, botere harremanak, kulturarteko harremanak, harreman linguistikoak, gauza askotan, gatazkak hor daude, eta kontua da nola ematen zaion irtenbide hori, ez? Eta gauzak beste modu batera egin nahi izateak edo egitea planteatzeak ez du esan nahi horiek desagertuko direnik, baizik eta horiekin ere jolastu behar dugula eta horiekin ere kontuan hartu beharko ditugula eta nola ematen zaion irtenbideaz. Eta hori ekartzen dut orain alderdien arteko lehiara, ez? Eta hemen uste dute oso pertinentea dela marko honetan. Eta da, beste eredu bat nahi balin badugu, eredu horretan ere jokatzen jarraituko du alderdien artean dagoen lehia. Ziklo elektoralak, interes partidistak, bakoitzak bere proiektu politikoa mahai gainean jarriko duelako, eta hori edozein gobernantza eredu martxan jartzen dugula ere hor egongo da. Erdian, edo albo batean, edo analakoa. Eta uste dut hori ere kontuan hartu behar dela, baina hortik haratago, lehen esaten nuna, beste plaza batzuk, beste gune batzuk sortu behar dira, bestelako harreman batzuk ere bai sortu ahal izateko. Eta segurazki, paraleloan joateko, edo gurutzatuta, edo analakoa, baina kontuan hartuta hori ere hor egongo dela. Hau da, beste gobernantza eredu bat jarrita ere, indikan ere, merkatuan bezala edo beste jendartean bezala, interes ezberdinak egongo dira, eta interes ezberdin horiek mahai gainean jartzea da kontua, eta hori ze irtenbide ematen zaion. Orduan, pixkat hori, idealizazio horietan ez erortzea, justo kontrakorako. Elementu horiek ere kontuan hartu behar ditugula, eredu berriak mahai gainean jartzen ditugunerako, interferentzia horiek egongo direlako. Eta ez dakit. Ez, nik bai aipatuko nukena da, prozesuaren partaidetzaren garrantzia zitziten dugunean, hori ezuk aipatu ezuna, lehen, prozesuaren beraren garrantzia, eta ez hainbeste emaitzaren esperoan egotea, ez? Bazuk esaten zenuna, zergatikan ja jartzen diogu gure buruari helburu jakin bat, ez? Baldin bada galdeketa bat egitea, edo ordenantza bat egitea, edo anadalako, ez? Osa, nik uste dut horrelako esperientziek guri irakatsi zigutena izan zala hori. Osea, prozesua bera egiteak ematen dura nola baitean, gauzak beste modu batera egiteko oinarria, ez?
dakit, oraintxen hemen herrian eduki dugu adibide handi bat, ez? Kontenedore soterretuen galdeketaren inguruan. Momentu bat, zeinak niretzat oso esanguratsua izan behar zan, ez? Herri hontan, zala, udalak lehenengoz, galdeketa bat antolatzea, hau eta bestez, horrelako, ez dakit, horrela galtzea edo horrela despreziatzea, ez? Horrelako ariketa bat, bueno, iruditzen zitzaidan zerbait, benetan penagarria izan dela, ez? Azkenean ez degulako prozesua bera balorean jarri, edo zein modutan, edo zer galdetzera eraman gaituztelako, ez? Eta edo zerren inguruan iritzi bat ematera, jakin gabe, ez dakit, informaziorik egin gabe, prozesurik egin gabe, herritarrak hortara inplikatu gabe, ez? Eta, bueno, pixka bat nola baitean, parte hartu bai, baina nola baitean burua zuritzeko, ez? Orduan, bueno, ez dakit, nik uste dut hori balorean jarri beharko genukela eta irakasgai bezala hartu beharko genukela, etorkizunean ere partaietza gure jardunaren orientazio izatea nahi baldin badugu. Bueno, nik ja hola hitzartziarren ze uste dut orokorrian gehixena esan da badauela, ez? Baina bai aurrerantzien be importantia pentsatzen xat ausardiaz jokaketan jarraiketia, urratzak emuten jarraiketia, ez? Naiz eta ibilbide bat inen ondoren rebisatzen dunean, bueno, baina aldi berian ibilbide horrek emute eskulako baina ezagutza eta jakintza, hori dana aldik eta geixen kolektibizaitia, eta igual bai aipatu gurakoneke, igual ez da olako propio urten, baina tipikoa izaten da olako foruetan galdeketia, baina gero eta jente gutxiuk parte, bueno, eta pur bat asierrekorren inguruan injozku berbat eta testu inguratu dau, ez? Gero eta jente gutxiuk parte hartzen dau, eta nola baitera hola deslegitima hau iten du partaidetza bea, eta orduan hori ja kutsatu iten da, eta gaina jente gutxi parte hartzen da benez, nahi dakoten denpora gutxi xan, laukatu ongo gara, eta hori azkenean nola baitera erruera bada, ez? Bide hortan, partaidetzako modu, mekanismo desberdinak, modu desberdineta gerturaketia jentiak, eta hori guztixa, baina baita bide hortan konstiente izatea, gizartean geixengua da parte hartzen, ez da bena, ausentia dan hori, ez? Baina arrazoi oso desberdinengatik, ez? Batzuk, igual frustrazioatik, beste batzuk uste hauiako ni lau urtian behin boskaketa afandane bete biharrak bete ditut, bestiak ezin jauelako, eta bai pentsen izat gaur egun eta komunidadiaz hitzen dugun hortan, batez be foku erozuma horrikia, ez? Hor ze pasaiten dan, irakurketa ikia testu inguru orokorretik, ez? Aro neoliberala, hori guztixa, baina hor baita ez jarraiketia reproduzitzen, ja iten dakigun gauza horrek, eta ia suertia dauen, eta gero beste alde batetik baita partaidetza neurketako orduan, eta horrek baita amorru puntuan muten doz batzutan iten dalako oso modu kuantitatiboan, ez? Lehenengo gauzea zenbat, guk iten du, zenbat etorri dira, ez da etorriko inor, ez? Baina, igual, 10 gure ingurukuak etortia baino, asko, aberatzagoa da, inoiz parte hartu ez dauen 2 pertsona. Etorri eta gaina gustora urtetiak hortek. Orduan bai uste dut, hor baita bide bat badauela itxeko, olako prozesuek dakoin inpaktuen neurketa. Iten dulako betiko moduan, oso kuantitatiboan, oda merkantilistan, baina, ostras, prozesu honeik interesanti izango zen, eta igual existitzen da, igual astikerrek badako, baina neurketako impactu soziala baita eta beste aldagai batzun arabera baita neurketia. Zatik, usteot ez hain ondo inditugun gauzape, itxi dauea poso bat eta aurrera begire ez da hori izan gutxienez blokeauko gaituena.